Euskal Herriko gozogile eta gozotegi honenen bila arituko da Armintz Gorrotxategi programa berri honetan, eta gaurko atalean Gipuzkoako hiriburua arakatuko du. Donostiara etorri gara, bertako errezetarik onenak ezagutzeko. Garrapinatuak, txurroak, pantxineta, denetarik egingo dugu. Baita amaieran argituko dizuegun enkargu berezi bat ere. Gidari baten bidez, Donostiako historia eta anekdotak ezagutuko ditugu. Armintzen ikastetxera, Basque Culinary Centerrera bisita egingo dugu, eta baita Zurriolako hondartzara ere. Postrerik goxoenak egingo ditugula ziurtatzen dizuegu, baina ezin dizuet hitzeman, Armintz surfean ondo moldatuko denik. Hori ikusi egin barko duzue. Has gaitezen! Armintz Gorrotxategi naiz. Gorrotxategi gozogileen sendiko laugarren belaunaldia. Euskal Herrian, gure familia bezalaxe gozoek garrantzi handia dute. Guk pasioa ogibide bihurtu dugu, eta baita bizimodu ere. Bidaia honetan txokorik ederrenak bisitatuko ditugu. Zuek denok gozatzeko asmoz. Hau da, dagoenean bonbon. Donostian hasi dugu programa. Donostia, paisaia, kultura eta itsasoa da, baina baita azukrea, krema eta gozoa ere. Hiri hau ez baita polita bakarrik, benetako bonboia da, eta gaur ikusiko dugu hemen gozogintza gauza oso serioa dela. Gozotegietan zentratuko gara, hori baita saioaren helburua. Alde zaharreko Garrarte dendan egingo dugu lehenengo geldialdia, ibai, zain dugu eta... Dago usain bat, benetan ederra. Zuk nabaritzen duzu? Egia dagoeneko. Hainbeste ez dut nabaritzen, baina sartzen den jende guztia esaten du. Hemen izan lehike lasai asko egona izen dendarik politxena. Eskertzen da, pertsona asko esaten dugu hauza bera. Zer saltzen duzu hemen? Zein da zuen espezialitatea? Hemen baukagun sartzeko ikuste duzu bezala bada garrapinatuak, bale? Hau da tradizionala. Eta gero bauzkagu gozokiak, txokolateak, gominolak. Egia da, txikiek hemen disfrutatzen dutela, baina baukagun materiala gehiengoa bada helduentzako. Bada txokolate ona, garrapinatu ona, bada lehenengo materiala dana. Hemen ikustegun guztia, zuek egindakoa da? 180 bai egite dugu guk. Eta gero zerbait erozte dugu, baina bai, gehiengoa gugatik egin da. Hau dena, obradore batean egin beharko duzue. Hemen duzu obradore, ala nun egiten duzu? Obradorea baukagu Tafaian, Nafarroan. Tafaian? Bai. Bagara Tafaiakoak, eta eman genuen pausua, lehen ibiltzen ginen gehiago ferietan, eta orain jarri genuen den da. Nondikan bururatzen zaizkizu ideia hauek? Bagoaz, ideia kartzen eta gutxika, modan dagoena pizkat ikuste dezu hemen. Baukagu Star Wars, baukagu Play, Nintendo, denetarik pizkat. Eta hau denak zer egiten dira, moldeen bitartez edo nola egiten dituzue figura guzti hauek? Egite ditugu moldeekin, eta botatxe dugu txokolatea, eta gero alkartu, eta jartzen diogu transferra behar baldin badu, edo bestela dekorazio pizkat. Haizet hemen goze bat sartzen, izugarria benetan. Halko genuke zerbait probatu behintzat? Bai, noski, nahi dezuna. Adibidez gominola bat, baukagula, glutenik gabe, zapore naturalak, sukua, hartu bat nahi badezu. Ze gominola mota dituzue ba? Zein dira zapore hauek? Badaukagu pizkat denetari, bale? Baukagu frutena, eta gero baita baukagu alkolari gabe, baina baukate zapore bereziak. Eta hori ikuste desuna, melokotoia, frambuesa... Hauek ez dira goxoki dendatan erosten direnak bezala, Hauek ikusten da, bintzan, naturalak direla, eskulan handia dagoela, nahiko nuke zerbait ikasi egiten. Erakutsiko zu zerbait egiten? Bai, noski, arazori gabe. Zer egin dezakegu hemen? Nahi dezutena, hemen gozoki bat piruleta batzuk egin dezakegu. Piruleta batzuk adibidez? Adibidez, bai, noski. Hemen egin dezakegu? Bai, oraintxe bertan. Bazen ikustera. Venga. Zein da trukoa karamelo on bat egiteko? Baitu, guk egiten dugu gozokia betiko modua. Ni naizia 5. belaunaldia eta erakutsi date moduan egite dugu gozokia. Ez dakit beste modu batez egiten. Azukrea eta ura. Azukrea eta ura. Eta gero jakin behar da noiz atera behar den, piruleta ondo ateratzeko. Ikusten dut gainera purpurinaz beteta dituzuela moldeak, jatekoa da purpurina hori? Bai, hemen egiten dugun dana bada jateko. Ibai, nola dakizu karameloa ia puntuan dagoela? Hori erakutsi didate familia. Azkenean,
guztiok bakagu gure gauza eta gure modua egiteko, eta bitu, hau bada puntua. Beraz, ja ez duzu behar termometrorik ez ezer, ja badakizu zein dan puntua. Ja ikusita bakarrik? Termometroa erabiltzai dugu baita ere, baina azkenean jartxe dugu erreferentzia moduan. Zuri nork erakatsi zizun karameloa egiten? Neri amonak. Amonak? Amonak, bai, txikitatik. Zer esate zizun, zea holku emate zizun? Lehenengo gauza ez erretzea. Eta gero ja gutxika bagoaz ikusten nola doan temperatura hartzen, eta pixkat puntua ondo goteko, bestela geratzen da biguina edo geratzen da oso gogorra. Ikusten dut kasu honetan kolore horia daukela, hori nola luztu duzue? Potatxe dugu kolorante naturala da, bale? Zenbat piruleta egin itzazkezu egun batean? Bueno, ikusi duzun bezala baukagu denda piruletetaz beteta, ez da? Hori da. Zein da gehien saltzen duzuen produktua hemen? Bueno, gehiengoa garrapinatua eta txokolatea. Bai, ni hemen oso gustora nabil, egitan. Normalean, gonbidatuekin errezeta bakarra egiten dugu, kasu honetan egin dugu bat, baina ni garrapinatuak ere nola egiten den ikastera gustatuko litzaidake. Erakutsiko didazu? Bai, noski, arazorik gabe. Oso ondo, Armintz! Piruletekin nahikoa ez eta garrapinatuak ere nahi dituzu. Baten prezioan 2 errezeta. Ederki dago hori, baina ez zaitez gehiegi bete, oraindik beste bisita asko geratzen zaizkigu eta aurretik. Indarrak neurtzen joateko, paseo bat emango dugu hirian zehar. Horrela, inguruak ezagutuko ditugu, eta gozea egingo dugu hurrengo gozotegirako. Goazen Okendo plazara, Josuk Donostiako turrak egiten ditu eta zuretzat tarte bat atera dueta. Donostiako gozotegi ezberdinak bilatzen ari naiz, baina hiri poliki honetan turismo pixka bat ere egin beharko dut, ez da? Noski, hoi beti, ez? Justo, bakigu hemen gozotegi asko daudela, baina 1863 urtetikan, Isabel Bigarrena Donostira dator, arreseak botatze ditu, eta gaurko ensantzen modernista berria dakau. Handikan, hainbat antzoki, adibidez, hau bezala, Teatro Vitor Eugenia antzokia, o adibidez beste hotel batzuk. Maria Cristina, ez da? Maria Cristina, bai. Pariseko Ritz hotelan inspirazioa daka, eta bi eraikin hauek 1912 urtean egiten dira. Belle Époque aldian, Europa osotik hainbat burgez etortzen dira, eta momentu honetikan hainbat kafe, hainbat okindegi etortzen dira Donostia. Beraz, garai hortako aberatsak hemen elkartzen ziren gozotegietan, kafetegietan... Bai. Adibidez, Donostin Rin kafetegia bazeon, adibidez, La Perlan dantzatzeko eta hainbat koktel hartzeko lekua zegoen, ez? Nola dakizu hainbeste historiari buruz? Bueno, ni historia ikasi nun, bai, eta txikianik nire aita Brianen bizitza Monty Pythonen filma jarri zian, eta, bueno, erromatarrekin txundituta datu nintzen, eta handikan asko ikasi nun, oain arte. Ederra da gero txikitako pasioei segitu eta ogibide bilakatzea. AC2, historia zalea eta gozo zalea. Gozo zalea bai eta txokolate zalea gehiago. Donostiaz eta gauza gozo ez ari bagara nahita ezko geldialdi bat egin behar dugu. Hiriko txurro eta txokolate ospetsuenak dituen El Puerto txurro dendan. Eta noski, hitz egiteagatik hitz egitea gustatzen etzaigunez, gure konfiantza dastatzaia bidali dugu. Armintz sakrifikatu egingo dela, oso gustura bide batez esan da, ea txokolate hori esaten duten bezain ona den. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, Izaro! Kaixo. El Puertoko txurrerian gaude, Donostiako klasiko bat. Bai, egia. Hemen gelditzen den azkenetarikoa da, ezta? Edo azkenekoa? Bai, azkenekoa. Santa Luziako txokolateria itzi da, eta, bakarrik gaudegu. Eta oso pozik, oso gustora, eta bezeroek nahiko pozik. Geratzen den azkeneko txurreria, hori bai lana. Ezu, gainera, horretaz gain. Noiztik zaudete hemen? Agian lokal honek dugu, 50 urte inguru. Txurroa, postre klasiko bat da. Osagaiak zein dira, edo errezeta? Nondik atera duzu, erresa da? Bai, nahiko errazta, zeratik nazten dugu ura, bai gatza eta irina. Eta, nazte horrekin, gero makinara eramaten dugu eta ikusten duzuenez, oso erraza eta oso askar egiten dugu txurroak. Razioa zeikoak dira eta gero,
taza batekin, txokolate batekin, egiten dugu biko mixta, ez? Hemen txurroak, esan duzu, txokolatearekin ateratzen dituzuela, beste zerbaitekin hartzen ditu jendeak? Bai, ebakekin, utzarekin, edo kafesnekin, nahi dutenekin, ez? Nahi txokolatea asko gustatzen zait, beraz. Hartuko dugu txokolate bat txurroak eta jungal gora kanpora hartzera? Armintzi berdin dio eguraldi ona edo txarra, bero edo hotz egin. Gozoak ikusi eta probatu egin nahi ditu. Izaro ere bere lanpostutik atera du eta biak txurroak jatera doaz. Hori da hori pagotxa. Zer itxura daukan honek, mesedez. Bai, polita eta goxua baita. Oso goxua dauka gaitzat itxura bat. Gure egunerokoan, besterik oso posi daude, eta beti esaten digute oso goxua dela, eta oso bai. Zer dauka txurro batek mundu guztiari gustatzen zaiola? Zaporea, ez? Azkenian da zaporea, goxoa dela, eta azukrea beti da puntu oso ona. Txurroa, Gabonetan bakarrik saltzen duzu, ala urte guztian zehar? Ez, urte guztian, bai, eta odan baita. Pentsatzen dut, zuek bezeroak, turistak izango direla, gehien bat, baina horretaz gain, Donostiako jendia ere etortzen da honera? Bai, Donostiarrak familia eta bere aurrekin, gaian etortzen dira kuadrilla bat, ez, bikotekoak eta bere aurrekin, eta etortzen dira, eta klaro, planzo bat da, jotea, ez dakit Donostira, portuan, buelta bat ematea, eta gero etorri txokolate txurrokin jatera, eta baita aitona monak, azkenean baita, agian etortzen dira buelta bat emateko, eta etortzen dira, eta kai sarretzen dira. Nada sartzen dira. Bai, hori da. Ados nago zurekin, dala planazo. Bai. Gainera, eguraldi honekin eta daukan itxurarekin, geratuko gara dastatzen? Bai, noski. Bea, zu animatzen zara ere bai, ezta? Bega. Honegin. Honegin, bai. Eta dagoenean, bonbon. Esan egia, askori irudi hauek ikusita, txurroak txokolaterekin jateko gogoa piztu zaizu, ezta? Eta egiak esaten hasita, askok pentsatuko duzue ea Armintzek ez duen ezer kozinatu behar. Berriketan eta jan ari da. Baina gure Gorrotxategi ez ote da lanean jarriko? Arrazoi guztia duzue, beraz, Tabau dendako sukaldariarekin, Amaiarekin, lanean jarriko dugu jarraian. Autoki paregabea, benetan udaletxearen aurrean, maila izugarria. Eta gurali hau. Eta guralia ezin hobea. Tabau lan egiten duzu, ezta? Bai. Zer egiten duzu bertan? Bale, denetatik. Baina batez ere, etxeko janaria. Txukaldatzeko denborarik ez dakan jendearentzako. Orduan, animatu egin nintzen eta ointxe hemen nago. Eta hemen gaude, etxeko janaria egiten, zer prestatu behar dugu gaur? Bale, gaur, jak hemen Donostin gaude, nik uste pantxineta egin dezakegula. Pantxineta bat, bia ondo. Zerekin hasiko gara? Lehenengo pausua pantxinetieteko hojaldre bat itea da. Ez da bat erresa, Ez, eta gaina behiruakin okerro. Okerra, egia da. Saioko gea. Orduan, hojaldrearekin hasteko lehenengo duguna da masa. Irina, gatza eta urarekin. Irina alde batetikan, ura bestetikan, hortxe, eta azkenik gatza, ezta? Hori da. Orduan, hasiko naiz ja masai forma baten. Noiz hasi zinen zu sukaldatzen? Duela urte batu, ja. Segia da beti sukaldatu izan detela, baina, bueno, hasieran bakizu. Normalan esatea ostalaritza ez dela munduko lan onena, hasi que beste behi batetik jo nintzen, eta gero ja animatu nintzen azkenik sukaldaritza ikastea. Ordu noan ja, maira takoet, bale? Bale. Zuek zema pantxineta saltzen dituzue hasten? Jo, ez dut esan egia esan. Baina egia da jendai normalean, janaria posteakin bukatza gustatu zaiola. Bai, ezat. Zuk badaukazu postre favoritoren bat? Bai, niri gaztatarta gustatzen. Gaztatarta. Asko, gaina. Zemuz dijo, Amaia? Bale, nik uste ditxura hona dakala, ez? Ba, egia esan nik oso ondo ikusten dut. Ze falta zaio, erreposoa igual pixka bat? Hori da, hementxe jarriko dugu. Hementxe sartuko dugu eta erreposatzera albialduko dugu, ezta? Hori da. Bitartean, zerekin jarraituko dugu? Bale, bitartean gurinakin jarraituko dugu. Hemen dator pixka komplikazioa. Egingo duguna da, gurina papelean sartu, golpeak eman, eta forma karratu fin bat emango dugu. Gero hori gero masa sartzeko. Egin behar duguna da, beraz, masa, gurina, masa, gurina, eta gero hori labea ateratzen danen, horregatik gelditzen zaizkigu xafla guzti horiek, ezta? Hori da. Baduzu txikitako oroimenik edo oroitzapenik esaten duzuna, bida, goratzen naiz, amonarekin egon itzanen, berak irakatsi zita delako errezetaren bat, edo? Azkenean, bueno,
nire familia oso euskalduna da. Orduan beti jan dugu, eta beti jungira hori, bai sozialetara, familiko bazkariak, orduan beti egon naiz gastronomiari pixkat mukilduta. Erreferente bat izan duzu? Nik usten dira aita. Zure aita? Bai. Oso da zukaldatzeu. Berak zukaldatzen du etxean beraz, ezta? Bai. Zuk non ikasi zenuen pantxinetak egiten? Ba, egia zan, eta ba ikasi pantxinetak egiten, bai. Egia da, gozogintzan, gauza zailenetariko bat, ostopila dela, Bai. Denbora izaten duzu sukaldatzeko etxean? Bai, orain bai. Eta gustatzen zaizu? Asko. Baina, lehenengo pausua eta garrantzitsuena eginda. Gurina gure orearen barruan dago, xafla guztiak egina eta gainera borobilan moztuta. Hori da. Zailena egin dugu, urrengo pausua zin da? Divertigarrena, eta tarta betetzea. Horretarako krema ekarri dugu. Bai, dena prestakago hemen. Jain berdana da pixkat distantzia bat utzi eskinarekiko. Vale. Kremarekin amaituta, zer falta zaio? Orain hemen arrautza erpinetan jarriko diogu, hojaldre kapa berriro jartzeko, pegatuta gelitzeko, almendra eta labera. Eta gero bukatu egingo dugu azukrarekin. Ze itxura daukan honek? Izugarria benetan. Ze falta zaio honi? Azukrea botatzea. Azukrea gainetikan? Hori da. Ba, venga. Kriston itxura duke, gainea azukrea bote diogu, eta nik uste dut gaur merezi duela. Gure banderatxoa ipintzea. Osondo. Gusi, txokolatina, dagoenean, bonbon! Bakoitzari berea. Zorionak Amaia, pantxineta horrek sekulako itxura dauka eta. Beroarekin ere, lortu duzue ostorea egitea. Hori bai, Armintz ez da gehiegin ekatu, jaten bakarrik ikusi dut. Lasai, oraindik programa daukagu aurretik eta lanean ikusteko aukera izango dugu eta. Hori ordea, aurrerago izango da. Orain, Josuren gana itzuli behar baitugu Donostia ezagutzen segitzeko. Goazen kursalaldera. Kurtsala beste toki historiko bat hemen Donostiaren, ez da? Bere historia badu. Bai, gaur ezagutzen duen kurtsala ez da duela 100 urteko kurtsala. Hala, adibidez. Gauzak aldatu dira. Bai. A ber? Hau zen lehenengo kurtsala. Bida. Bai. Donostin 3 kasino egon zian. Lehenengoa gaurko udaletxea da. Bigarrena Igeldo mendian zeon. Ados. Hirugarrena hau izan zen. Lehenengo zubi hau inzuten, 1920 urtean, eta 1922 urtean, Maria Cristina erreginak inauguratu zuen. Ez interesgarria. Eta beste bitxikeriren bat? Adibidez, Donostiar askok ez dakite, baina Roland Garros, ez tenis txapelketa, Roland Garros pertsona, hemen egon zen. Eta 1911 urtean, lehenengo hegaldi lasterketa Donostitikan pasa zen. Paris, Angulema, Donosti eta Madril. Askok ez dakite, baina Roland Garros jaizkibelen erori izan. Bai, rege gabe datu zen, eta geho Madriluntz atea zen, baina bai. Ostra, ze hona. Bueno, kiroletaz hitz egiten, tenisa garrantzitsua noski, baina hemen Donostian surfa, ez da? Eta justo grosen, gehiago. Paul ez hautzezu? Paul, ez? Zure laguna da? Gauza ateak usik zut. Zer da? Hemendikan, etorri. Zer da aukezu hemen, dekan prestatuta? Surf klase bat. Surf klase bat? Surf klase bat. Aizue, nagusiren bat programa hau ikusten ari bada, nik ere nahi dut Armintzek bezalako lan bat eduki. Txokolatea txurroekin jan, Donostian zehar paseatu, errezetak ikasi eta orain sari modura gainera surf klase bat. Bizitza batzuetan ez da justua. Inbidiarekin geratu beharko dugu, Armintz uretan ikusten. Aupa, Paul! Zer baduz? Ondo? Txuiten, ba? Aizu, hau ez da gozotegi bat, no ekarri nauzu? Ez, pulkaz surf eskolara, eta, bueno, hemen hasi nintzen klaseak ematen. Bai? Eta gaur zuri tokatzen zaizu, osea, Klase ematia. Bai. Esan didate ere, gozobintzagatik pasio oso handia duzula. Zer izan zen lehenago, surfa ala gozobintza? Uste gozobintza, goxoak asko maite ditu. Sobre todo, Otaegiko prantxinek eta bombas de krema hori izan lehenengo bat, eta gero gero ureta. Egia da, hemen Donostin gozotegi asko eta onak daudela. Bai, honaxe da. Guazen gozoez hitz egitez ustea eta guazen, ez da? Hau zen ere tabla? Guazen. Venga, marcha. Venga, guazen. Oso ondo. Hala. Ze politia dan Donosti, Dena.
oso polita da. Surfa, pasa duzu, hobi izatetik, ogibide izatera. Oain dela 20 urte laguntza gutxi zeuden, eta ogibide ere ez beti zerbait bilatu behar zenun, konpensatzeko, bidaiak egiteko, familiko hotel batian hasi nintzen lanian, rezepzioan, eta egiten ditun bi gauzak. Zuretzako zin izan da erronkarik handiena, hemen surfean hasi zinean? Igual ondartza honetan ez, baino mugitzen gea Itziarraldetik, Sakoneta, Mendata, eta hanguan hartu genitun olatu hain haundiak ez, haundia hau indikan. Eta orduan izan zen momenturik igual zailena. Bai. Hori zaila izango da, baina nik usten dut erronkarik handiena gaur izango duzula. Nik taula gainean jartzia. Uste duzu lortuko dugula? Bai, arrez. Lortuko aldu Armintzek taula gainean jartzea? Hasi apustuak egiten, eta nik aurreratuko dizuedan bakarra da, ondo pasatuko dugula berari begira. Berehala itzuliko gara Zurriolara, baina lehendabizi, Ibairen gana bueltatu behar dugu, garrapinatuak egiteko zein baitaukagu. Zuen familiaren belaunaldi pasaden errezeta bat kozinatuko dugu gaur. Garrapinatuak. Bai, hau gurea sortea, menagoteko eta beitu. Ze produktu egingo ditugu. Baina hori bai, toki honetan pizkat berezia, Noiz bai zugadatu duzu hemen? Hemen, zehazki ez. Egia esan, gaina usai honekin jendea erakarri egiten dizu, ezta? Bai, gehien gustatzen zaiguna bada jendak baita ere nabaritzea eta azkenan hau artizagoa izan ez gero, beitu, hemen gabitza. Zein da errezeta honen trukoa? Truko hori garrantzitsuena bada txikitatik ikastea. Zen azkenan galdetu dezakezu nola egiten dudan, eta hau banoa egiten eta ikusten duanean egina daudela, ateratxe ditut eta listo. Zein dira osagaiak? Behintzat zerbait esan, kontatu errezetari buruz. Osagaiak oso errazak, Ura, almendra edo nahi dugun frutu lehorra, eta azukrea. Eta listo? Eta listo. Zenba denbora egoten da sutan? Gutxi gora bera ordu erditxo bat. Zuri nork irakatsi dizu errezeta hau? Bueno, nik ikusi dut txikitatik, azkenan zegoen amonak garrapinatuak egiten, gero ikusten nuen ama, eta gero hemen nago ni. Ze oroitzapen daukazu txikitan garrapinatuak egiten zenituenean? Bueno, behitu, betidanik sartzen ginen obradorean, eta bin behar genuen gauza bazen abestu. Nola, abestu? Zertarako abestu? Abestu? Zertarako? Abesten goeten bitartean ez genuen jaten. Orduan egon bar ginen hor guztiok abesten. Ez jateko esaten zizuen? Kantatu egin martzen utela? Hori da. Eta ze kantatzen zenuten? Bueno, tokatzen zen agunean. Gero batzen ez ikastolan ostiralekoa gogoratzen naiz. Zala, mantalak etxera, ostirala, mantalak etxera. Oizaren netzako abestiriko berena, zia banekin ja, etxean joala asteburutan. Hoi kantatzen zenuten zuek bai? Zuk hori ez, zen kantatzen zenuten? Nik pintxo-pintxo. Pintxo-pintxo, eta listo. Bueno, magia egiten dugu telebistan, karamilizatuta daude, zein da hurrengo pausua, zein da prozesua? Bueno, orain egin behar deguna bada bota behar ditugu bandejan. Hortxe beraz. Eta ez dira itxasten bata bestearekin? Bueno, egin behar deguna orain, banandu behar ditugu beroan dauden bitartean. Ikusten dut gainera, kriston brilloa daukatela, kriston kolorea, ze gauza gutxikin, ze gauza goxoa ateratzen den, ezta? Bai, eta almendra nabaritzen da, guk eroste dugun almendra guztia bada naparra eta riosakoa, eta azukrea botatze dugu oso gutxi, eta azkenan nabaritzeko almendra ona dela. Urrengo pausua beraz, ze geratuko litzake? Boltsetan sartzea edo zer? Hori da, orain bananduko ditugu eta sartuko ditugu boltsetan. Eta jauztu dira? Ez. Jauztu dira ez da beroak daude orain ikan. Zenean, gozokia 150 gradutan aldera ibiliko da orain. Kasu honetan almendrazko garrapinatuak dira, ze gehiago garrapinatu daitezke? Edo zein fruitu lehor? Gaur egun egite ditugu 12 fruitu lehor. Baina, bueno, urtero baten bat berria probatzen dugu, Segun ze fruitu lehor, zer dauke? Temperatura ezberdina edo azukre ezberdina? Bota behar zaila azukre gutxiago edo gehiago. Adibidez, sesamoakin, bota behar dugu azukre gutxiago, almendrarekin botatzen zen gutxi, beste gauza batzuekin gehiago. Ibai, ja atera ditugu, oztu dira, boltsetan sartuko ditugu? Hori da, orain bada azkeneko pasua egin behar degun atori. Zu sartu behar dituz. Venga.
Danak eskuz sartzen dituzu ez dute bai? Danak eskuz bete behar ditugu. Azkenean ez dago beste modu bat nola betetzeko. Zuek dendan ere dana eskuz, ez da? Dana. Gehiengoa azkenean bada artisau lana eta hola dira gauza. Lehen esan diazu, gozogintza tradizionala egiten duzuela. Baina horretaz gain, bezeroek ere gauza zailak eskatzen dizkizue? Bueno, askotan bai. Zein da gauza zailena egin duzuena? Bueno, egin ditugu kriston txokolatezko irudi handiak, pero baita eskotan eskontzetarako eta komuniotarako baita behatze izkigute gauza bereziak egiteko. Eta, bueno, hor gabiltza. Hemen geratuko gara saltzen, ze jendea gerturatzen ari da usainarengatik, salduko ditugu hemen? Noski baiet, horretarako egin ditugu. Eta Martin Berasategik esango luken bezala, garrarte, garrote. Eta guk hemen esaten dugu, dagoenean, bonbon. Aupa Armintz eta Ibai, garrote! Baina konturatu alzarete Armintz txikitan ostirala mantalak etxera abesten aritzen zela eta eskola utzi bezain pronto gozogilearen amantala jantzi zuela? Badirudi etziola abestiari jaramon handirik egin. Abestiari ez, baina Amaiari tentu zentzuten ari zaio. Tabaoko pantxineta ezagutu dugu eta orain beraien dendan sartuko gara barrukoa ikusteko. Hauxe beraz tabao. Hori da. Noiz iriki zen duten? Martxogukan egiten unden da, Bai? eta hori geroztikan atope gabiltza. Ze eskaintzak egiten dituzu, zer saltzen duzu? Bale, men, saltzen duguna da etxeko janaria. Osea, guztiatzere azkena, kontatu ginen jendea gerozta gutxio zukalatzeula, eta jendeai etxeko janaria emateko. Ikusten dut hemen danatatik handaukezuela, postrez berdin asko ere, zein da zuen espezialitateak. Badakit pantxinetak egin ditugula, baina horretaz gaine bai gauza gehiago dituzu, ez da? Bai, nik esango nuke, hemengo postre estrella, gazta tartala. Hori da. Amaia, eskarrik asko benetan zuen denbora gatikan, baina ni ja bidaiakin jarraitu behar. Osan do, zuri. Stop! Armintzik gozea sartzen ari zaio eta tabaon denetarik ikusi dut. Kroketak, errusiaren txaladak, gisatuak, eta ez dezaguna aztu, hau gozoei buruzko programa dela. Beraz, norabidea zuzenduko dugu. Donostian izan da, Basque Culinary Centerrera derrigor joan behar dugu. Bertan hartuko gaitu Imanolek, zentroko irakasleak. Ze oroitzapen, etortu zaizkidan burura, Basque Culinary Centerrera etortzen ezen bakoitzean. Zuke hemen ikasitakoa zara ere, biak Tolosakoa gara, gainera lagunak, ikusten dutenez gaur gainera polo berdinarekin etorri gara. Zuk ze oroitzapen dituzu hemen ikasi zenuenan? Bueno, gila esan oroitzapen politiak ez. Nik uste dut urte politiak izan ziala haiek, asko ikasi genituen urteak eta proiektu berri bat martxan jarri zianeko urteak izan ziala ez. Eta gila esan, aina gaur hemen zukin deotea, berezia eta politia. Tokatu zaigu, lan aitea da ebaitare festa eta ondo pasatzea ez. Nik uste dut aukera izan duela urte guztioetan hor sakontzeko. Badakit gaur egun hemen egiten duzula lan, gastrogaztea ekimena ere martxan jarri duzue, ni bertan askotan ere izan naiz, nola dijoa asuntua? Bai, azkenen guk mantalan argi duko da belaunaldi berriak eta gazteak indartu behar diala, nola baitere elkarlana sustatu behar deula gazteen ganez, eta gastrogaztean helburu da. Gaur egun 200 bat gazte dauzkau, gastronomia sektore guztian dabiltzanak, 35, 40 urtetikan bera, eta beraiekin nahitzean nola baitere proiektu hauek bultzatzen, garatzen, eta beraien eguneroko tasuneko erronka horiek ezagutzen. Badakizu, Imanol, ni gozogilea naiz, ni gozoei buruz jakin nahi dut, zer moduz da hemen gastronomian gozoei buruz lan egiteko? Nik esango nuke ondo da hola. Gure txontan gozogintzak baduka indar nabari eta orain gainean sukaldean prest dago zurekin kozinatzeko eta nik uste aukera politi izango da. Zerbait daukara prestatu da? Nik uste baietz. Gaina, beti da momentu hona ikasten jarraitzeko, Beraz, bere gana joango nahi. Oso ondo. Nola diren gauzak? Urteak pasa dira, baina Armintz, zure ikastetxera bueltatu zara ikasten segitzeko gogoz. Klasera sartu aurretik ordea, kalera joango gara. Mahalako izozkietara intzuzen ere. Toki guztiak dira onak ikasten segitzeko. Oian eta Luisa, Mahala dendan gaude, hemen Donosti erdian, mendikan pasatzen garenean, izozki bat jateko gogoa sartzen da.
Ikusten dut, gainera, denetatik handakoa zuela. Izozkiak zuek egiten dituzue ere bai? Bai, bueno, izozki guztik malain ditugu, eta gaur egun ditugu, 27 zaporetik gora. 27? Bueno, izozki mundun hasi ginenen, genitun 6-7 zapore, gure betiko zapore, urra, gazta, jogurra, limoia, pixkat, beti ondian zapore horiek. Eta, bueno, hemen hasi ginen lanen, pixkanaka zapore gehiago eta genitun. Azken finen, merkatuak eskatzezuna bida, zapore gehiago, zapore ezberdinak, eta, bueno, oain iritsi gehiago, 27 zapore. Probatu dezakegu baten bat? Bai, noski. Jarriko diazu oian? Bai, esan behar da gure izozkik desberdina dia. Zergatik? Zergatik, bueno, gure behien esneakin egina dialako. Zuen behien esneakin egiten dituzu delatuak? Gure baserriko behien esneakin, guk aukeratutako elikadurakin sortzen dugu esnea, eta guk nahi dugu esneakin elaboratzitugu izozki hau edanak. Eta berezitasuna hoxe da, ez? Donostin izozki iren da egon litezke pila bat, eta guk zerbait berezia eskaini nahi diegu ezeroi, eta azkenian da gure izozkia etxeko esneakin egina da. Hau kukurutxua jarri diazu. Hau gona. Hau zerena da? Hoi da, gazta tarta izozkia. Gazta tartarena? Bai. Gure malako gazta egiten dugu, eta hoi da. Honeitu hiru malako gazta, badugu tartare, malako gazta tarta, eta, bueno, esan genuen, zeatik ez, gazta tartan izozkia ez, eta oso. Benetan, ni hemen geratuko nintzake danak dastatzen. Bai, bida, etorri probatza. Hau selekzio ederra, benetan. Kriston nitxura dauke honek. Hau zerezkoa da? Bai, hori da pistatxozko izozkia. Pistatxozkoa? A ber? Goizkua, benetan. Beste guztiak, zerenak dira? Bida, ondoko da limoiezkoa. A ber? Naturala. Bai, naturala da, hori da. Zein da zuen gustokoena? Bai, nik uste nire gustokoena Lotus eta gaztatarta diala. Lotus? Hau zera da Lotus? Gusto hoxe da, bai. Galletarena? Hoi da. Danak kriston goxua daude, baina zinez batekin bakarrik geratu. Zer iruditzen bat prestatzea baldin badiazue? Hoi utzi nire kontu. Zer jarriko diazu, a ber? Bida, azteko... Txokolateak dauka izugarrizko esitua, bakizu zeatik? Zergatik, a ber? Bueno, hemen dena Euskal Herriko produktuak dira, aldan gertuneko produktuak, eta Malatik Gorrotxategira bi pauso daude. Txokolatezkoa Gorrotxategina da, eta jendeak ez du resistitzen hori probatu gabe. Gainean ere gustokoena beti txokolatezkoa da. Zuen esnearekin eta gure txokolaterekin... Zeateakoa. Kriston postria zeateako da. Oi, edatua jarriko diazue. Hiru pixukoa. Hiru pixukoa. Ongo naiz Donostia osotikan honekin enbidia ematen, Bueno, eskarrik asko. Horrekan da, egun guztikoa indakazu. Ikusiko gara. Eskarrik asko. Agur. Armintz, ez da inbidia dudalako, baina ez altzaizu eskua joan? Denda ia izozkirik gabe utzi duzu. Zenbatu egin ditut, Asteko kukurutxo bat, gero beste 5 izozki eta orain 3 bolako beste kukurutxo bat. Goseak geratu zarenik ezin esango duzu. Eskuan duzuna urtzen hasi zaizu, beraz, azkardian, Josu, zain duzu eta Donostia ezagutzen segitzeko. Gipuzkoa plazan egingo dugu urrengo durra. Ze parke politia benetan. Honek bere berezitasunikoa du? Bai, ontxe bertan, Donostiko lehenengo parkian gaude. Bida? Plaza Gipuzkoan. Eta ez dakit noiz baite hon zaren Donostin 12. Askotan. 12. 12 baita. Eta ez duzu ezer nabari? Sirena moduko bat ez da? Bai. Zergatik handa hori ba? Albondak haun eraikina, Diputazio Foralan eraikina da. 1890 urtean inzan. Eta hasieran, 2 guardia zeuden. Beti, egunero, Buckingham bezala. Bai, hortxe, jarrita. Eta aldaketa, beti guardia aldaketa 12 iten zuten. Normalian, jendia pentsatzeu sirena batekin o bozina batekin, baino ez. Hau egiten zuten. Askok ez dakite, baino hau, kainoi lupa da. Kainoi lupa bat, Kainoi lupa bat, bai? Eguzkia 12 iristen zanean, hau erretzezun, eta, kainoia, bum, egiten zuen. Ez, bum txikitxo bat, bai?
Noski, hau Donostin ez daka logika askoik. Esan behar nizun, gaur bai egiten du kristone guztia, baina hemen euria egiten du asko. 200 egunetan egiten du eurila, orduan ez daka zentzu askorik. Baina gauza da, oso izkutatua zegoen, hemendikan, alere. Hemen txezen jarrita? Bai, palmera hortan. Gauza da, 1930 urtean, guardiak entzeutela, eta kainoilupa bai. Orduan, jendia oso ohituta zeukan 12tan zeo zentzutia. Horregaitikan, alboko beste eraikin batek, sirena jarrizun 100 euro. Bai, ontxe, la relojeria internacional bitxian da dau, eta 100 euro entzuten da 12tan. Beraiek jartzen dute? Bai. Babia Donostira etorri naizela askotan, inekin ezerrez, zu Josu. Ez dira 12ak, baina nik presa daukatze, gozotegi gehiago ezagutu behar ditut. Zuk hemendikan ezagutzen duzu baten bat? Ba, enaiz egon, baina oso famatua den Sweet Roma ezaltze dut. Sweet Roma? Han, goxo oso gozoak daude. Bueno, zaindu. Armintz, harrituta naukazu. Banekien gozogilea zinela, baina kazetari ikerlari sena ere ateratzen ari zaizu. Donostiako gidari galdetu diozu gozotegi honenak non aurkitu. Oso ondo pentsatuta. Josuk Sweet Roma aipatu digu, eta dakitenei kasu egin bartzaienez, bertara joango gara. Ea, zer moduzko gomendioa eman digun. Sweet Roman gaude. Bai? Zenagatikan, Roma. Bai. Talia rikutsua daukazuen gozotegiak? Ba, ez daukaz erikusirik, egia esan. Ez ez? Ez, izena azkenan Sweet, ba, orentxe bertan ikusiko ez du zergatik, eta Roma, ba, guk genukan txakurraren izena da. Txakurraren izena, hemen ikusten dut daukazuela zakurra roxa bat. Hori da, bere Zergatik da hori? Ba, jende asko etortzen dela bere maskotarekin ere bai ona zerbait hartzera. Dog friendly zarete beraz? Hori da. Txakurrak ondo portatzen badia eta besteroak ere bai, ba, dena barrura. Segura aski batzutan zakurrak hobeto portatzen dira pertsona baino, ez da? Bai. Erakutsiko dira zuze produktu dituzen? Bai, venga, guazen barrura. Guazen. Hau, olatz. Izugarria, noiz irik izan duten lokala? Ba, udara honetan 11 urte egingo ditu, ja. Eta zina zuen ezaugarririk nagusiena? Guk azkenan egiten ditugu gozo amerikarrak. Gure berezitasunen handiena cupcakeak dira, horregatik Sweet Roma cupcakeeri deitzen da. Hoiek dira gehien saltzen direnak? Egia da hasiera batean baietz, baina jendea ere ari da moldatzen zer ari geran berria sartzen eta horrela, orduan, orain beste gauza asko ere egiten ditugu. Ze zapore ezberdinak dituzu hemen? Ba, badaude batzuk gelditu diala egunerorako, ez ditugula aldatzen, ze jendeari pila gustatzen zaizkio, baina gero badago bat, astero juten gala aldatzen. Aste honetan adibidez, lotuz dakagu. Bida, hause beraz lauten ba. Hori da. Horretaz gain, ikusten dute bai gazta tartak egiten dituzuela, ze gauza gehiago egiten dituze? Txokolatezko kukiak, bizkotxoak, txokolatezko brownia, horrelako goza asko. Denak gaina kriston itxura dauke, ikusten dut, estetikari ere garrantzi handia ematen duzuela, ez da? Bai, egia da azkenean zaporea bilatzen dugula asko, baina ponpoxoa izatea ere bai jendeari asko gustatzen zaio. Lehenengo begitatik sartu behar da, ez da? Hori da. Zein izan da, zuei egin dizuen enkargurik zaiena? Zaiena ez dakit, baina egia da bai garrantzi asko ematen diogula ezkontzetako tarteiak adibidez. Jartzen dugu gure zatitxo bat horretan. Hori da, nik gaur neko nuke egin, bai, enkargu bat zuretzako, baina honetan askea izango da. Utziko dizut, zuri pentsatzen errezeta eta ea batea egiten dugun. Venga, badaukatzepet buruan, así que aurrera. Esaerak dioenez, eskatzea libre da, eta ez ematea ere bai. Armintzek beldurrik gabe egin dio enkargua olatzi, eta honeko onartu. Irrikanago, zer egingo duten ikusteko. Baina horretarako itxaron egin beharko duzue, lehendabizi klasera itzuli behar dugu eta. Mantalen ordez, amantalak hartu eta Basque Culinary Centerrera goaz bueltan, aneren gana. Manolek esan dit, errezeta mundial bat egin genezakeela. Zer prestatu diguzu? Ba, bira, gaurkon ingo deu. Oso tradizionalak dian zaporeak eta ingredienteak erabilita pixkat berrikuntza moduko bat. Orduan, ingo deuna da gaztanbera krema bat, gazta kremakin ere baita eta ezti pixkatekin, eta gero ingo deu kranbel bat, basikoa, intxaur batzu gehituko izkiunak. Gero, osagai berezi batzu jarriko ditugu, marrubia, pikua, kola, freskura pixkat gehiago emateko, eta gero ingo deuna da krema hau sifoian sartu, apar moduko bat egin, eta polen pixkatekin bukatu. Ze pinta eta ze itxura ederra daukan ja gure postreak.
Hemen ikusten ditut bi gazta ezberdin, zeintzuk dira ezberdintasuna, bata da besteatikan? Bat da gaztan bera, rikota moduko bat, eta bestea da gazta fresko bat. Hemen gaztan bera honi deitzen diote, badakit Elizondo aldean eta horrela gaztan bera deitzen diote mamiari. Guk mamia esaten dio behaiek deitzen diote gaztan bera, baino hau ez da mamia. Hau ez. Hau da erderaz rekeson ezagutzen duguna, bai. Eta asteko nondikan hasiko gara? Bira, asteko ingo dezuna da, bai gazta krema eta gaztan bera nastu, eta gero, esne pixkatekin ere nastuko dezu, jadaukala gelatina disolbatua, eta ez diakin gozatu ingo dezu. Osondo, zeitxura. Zuk hemen egiten duzu lana, ez da? Zein da zure eginkizuna? Hemen Baskulinari Zenterren baditugu enpresa ezberdinak gurekin kolaboratzen dutenak, eta nik egiten detena da, beraien proiektu gastronomikoak kudeatu. Bideo errezetak egin ditzakegu batzutan, edo promoziozko eventuetan parte hartu, pixkatola. Zer da eskatu dizueten gauzarik arraroena? Pun izan gara, txinara edo estatu batutara eta horrez eta batzuk egin, baina ez, oso arraroak ez dizkiat eskatzen gauzak. Orain ez di pixka bat botako diogu, ez da? Pixka bat, hola, txantxa bat, hori nebaldin bedezu goiara txikiago bat. Hau nongo ez dia da? Bira, hau da proiektu bat oso polita, ikasle hoi batena, Inaxio eta Makinena, erdipeko erleak deitzen dana, eta gaurkoan ere nahi genuen erabili bai bertako produktoren produktuak eta bertako dendetako produktuak ere. Orduan ni hemen bitartean nahasten joango naiz? Zuri txikitatik gustatzen zaizun gastronomia edo nola bururatu zitzaizun hemen Baskulinari Zenterren aste ikasten? Kozinatzea beti, txikitatik. Nik uste izan izela aitaren pintxe txikia, bai. Beha kozinatzen juten nintzen hor bere gana, kotilatzea pixkat abertzea izan iten, eta amonarekin ere pixkat bai, ez? Nik uste hori badela gauza bat oso ohikoa. Berez ez neukan pentsatuta sukaldaritza ikastea. Esan didate ere, medikuntzan hasi zinela. Hasi nintzen, bai. Oso gutxi, iraunun. Azkar deskubritu nun etzala nire ogibidea. Beti gustatu izan zait bai sukaldatzea eta bai jatea. Uste toi ere oso importantea dara. Zer nahiago dezu, sukaldatu edo jan? Ez dakit, batzutan nahiot jan. A ber, egia esan diferente disfrutatzen da, ez? Beste norbaitek kozinatzen dizunen, beste modu bate hartzen dira gauzak. Bai, eta de hecho kozinatzen detenen, nahiago dut, ez netzako bakarrik sukaldatu baizik, eta nahiago dut beste pertsonai sukaldatu, ez da? Nik uste hori dala polita, ez? Jende azkenen, sukaldariok, gozogileak, ez? Daukau herramienta bat oso polita, dala jende azorion txuin dezakezula. Horrek ere baduka, behalde bat, dala presioa, baina, más o menos, ondo eramaten dugu, ez? Bale, banik hau bitartean bukatuko dut dana pasatzez? Bai, aiga kolatzen sartzeko sifoian, kentzeko grumo txiki guzti horiek, eta krema fin bat egiteko, eta gero ingo duguna da, sartu sifoian, karga bat ingo dugu, eta ozten utziko dugu. Armintz, baina dena prest daukau, orduan enplatatzen hasiko ga, bale? Lehenengo, kranbela jarriko dugu, intxaurrakin, platerazten jarriko dugu, tekstura pixkat emateko platerari. Nola egin duzu kranbela? Tradizionala da, irina eztia, azukraren ordez, bai? Urina, eta labean iten dugu, bai. Eta gero, gehitu izkeu, intxaur batzuk ere toke ekstra bat emateko. Zer gehiago daukagu hemendikan? Hemendikan daukau fruta freskoa moztu edula, bai marrubiak eta bai pikuak. Zati txikitan moztu dugu? Zati txikitan, bai. Dado txikitan moztuta. Zein izan da zure maixua? Amonak. Beti ondo egiten dute, amonak. Zerratik izango dira aingoxoak behariek prestatzen dituzten errezetak? Ez dakit, baina nik uste neraitak esaten du sekretoa denbora dala. Pazientzia asko daukatela, ez da? Pazientzia eta denbora. Igual denbora gehiagik entzen diegu batzutan, guk ere. Baina bai denbora daukate eta maitasuna. Nik uste ere hori klabe bat dala, ez? Nik beti esaten nun amonan etxen arraia gustatzen zitzaitela, baina nire aitana ez zitzaitela gustatzen. Orduan hor, zerbait eukio ardu. Hementxe jarri diogu marrubia eta pikuak, oso ondo? Eta zer gehiago falta zaigu?
Ba, orain, jarriko dugu, intxisu loreak, erabili ditugu teknika ezberdinak, normalean sasoian dauden produktuak, mantendu alizateko urte osoan zehar. Orduan, intxisu lorak hartzen ditugu, hori, temporadan daudenean, eta gero, iten dugu TPT bat, normala, ura eta azukreana, hori da, eta intxisu lorak uzten ditugu infusionatzen. Orduan, behin ja bere infusio denbora bukatzen denean, zeiten dugu, aprobetxatuz, hauek azukre pixka daukatela, deshidratatu iten ditugu, eta orduan, geldituko zen kurruskari bezala, tipo garrapinatua bezala. Hau da. Bai, eta hola, intxisulorak. Beraz, gure platerak, vanguardia puntu hori ere izango du, ezta? Bai. Eta honek zapore asko ematen dio... Ez, testura gehiago. Gehiago da testura. Bai, nahi zu probatu? Venga, noski. Usaina badauke, eh? Usaina badauka, bai. Igual regaliz bat bezala, hola, pixkat, esan intentsua. Kruntxi datzen, baino bai. Eta bukatzeko, pinatxo txikiak. Hau ere, beste teknika berezi bat, ez da? Bai, lehen aspaldi, utziko zian uda osoan zehar eguzkitan, baina, hemen Donostin ez daukagu eguzki askorik udan ere. Orduan, uzten ditugu hori, 40 gradu ingurutan hilabete, azukrearekin. Eta hor, sortzen da nola bai, prozesu bat, azukrea bihurtzen dela, inbertitutako azukrea bezala, estimoduko bat sortuko litzateke, eta bigundu iten dia baitare, eta orduan, jangarriak dira. Jangarriak dira. Zue ondo. Bai, orduan jarriko dugu hemen, jarriko ditugu beste pare bat, eta bukatzeko sagarrakin egin dugun jarabe bat. Egin daitekela eozein frutakin. Ados. Bale, eta listo, eta ja honen gainen, jarriko genioke azkeneko krema. Nahi zuzukin? Venga, nahi dezu ni gainetik amotatzia. Bai. Baina hain politxa gelditu zaigu, nahi pena ematen ditela gainetik amotatzia. Bai, inbardezu erdin jarri eta muitu gabe. Bale, dana biltzea. A ber, oa impresiopean zemuz ibiltzean. Hor nahikoa? Bai, nik ustetu aietz, ez? Oso ondo. Eta ja bukatuko genuke polenakin. Polen pixka batekin. Bai. Oso berezia da, polena. Oso berezia da, bai. Hau erleak egiten du eta hau erlauntzatik ateratzen da horrelaxe. Bai. Honeri ez diozu ezer egin. Ez, holaxe. Kolore ezberdina dira, ze da lore ezberdinetatik ateratakoa. Orduan lore bakoitzak ezenekin. Datu hori ez nekin. Ba, bida. Urrengorako aurkeztu behar detenean olako plater bat toke hori sartuko dut. Oso, no. Abia ze politxa. Bai. Ba, Imanolek arrazoia zuen. Mundial atera zaigu, baina orain bai, frogatu beharra dago. Oain probatu eta hortarako dastatu egin beharko dugu, ezta? Venga, bai. Venga, goazen dastatzera. Dagoenean, bonbon. Aizue, ikasi egingo genuela esan dizuegu eta hala izan da. Nik ere ez nuen espero horrelako gozorik. Benetan harrituta geratu naiz, hain postre ezberdina eta berria ikusita. Zorionak bikote! Ez dakidana da urrengo minutuetan Armintz zorionduko dugun edo ez. Paulekin surfean aritzeko momentua iritsi da. Hau da, pustu egiteko azken aukera. Taula gainean jartzea lortuko du, edo ez? Euraldi ederra gaur, Gaur, fantastiko. Bueno, orain egingo ditugu hori ariketa batzuk, beraketa bat. Eta gero pare bat mugimendu, taulan gainean hemen. Vale. Eta gero jaureta, bale? Oso ondo. Tabla ja prest. Prest. Lehenengo, hola, jarri eskuak hemen. Oso ondo. Vale, eta burua pixkat, hola. Alde batea eta bestea. Vale. Bai, hola, pixkat. Oso ondo. Hola, pixkat. Vale. Ni pixkat irikiko nahi, zati bain gehiago dugu, ja. Ja, beso. Bai. Pero garrantzitsua beso. Burua zuzen, Venga. Aurreak abegiratu. Vale. Eta bain, alde batea eta bestea. Ia, vale. Venga. La pixkat. Ondo? Beroketa saioa. Vale, eta bain pixka zaiena, Vale, hola ingo dugu. Venga, atzeak abiratu. Vale, ondo. Eta bain ja, pixkatola. Aka pixka bat. Bai. Eta salto egin. Salto. Vale. Beste ja? Hat. Vale. Eta azkenez, egingo ditugu eskubuturrak. Oso ondo. Eta, Eta hankak. Bai, hola pixkat. Ega. Zenbat urte zoaz, irakasle bezala? Ba, ni uste dut 30 urte, ja, 30 urte, ja. Bai. Norbait izan dezu ez dana tabla gainea altxa, 30 urtetan?
Bai, behin Irlandar bat. Behin Irlandar bat. Bai. Esan zu, lehenengo egunean, kanpina zoala, garagardoak hartzea. Baina, behin. Bueno, espero dugu gaur bigarrena ez izatea. Beida. Hanka justo puntan. Vale? Ta burua tente, beti. Sudurra goruntz. Sudurra goruntz, beti. Hola. Eta orduan egingo dugu flexio bat bezala. Vale, flexio egiten dugu, eta... Eta bestia? Eta bestea. Hor prest. Eskuak beti irekitak. Horeka mantentzeko. Zuri, ura hartuko. Ega. Venga. Bi hankak hortxe. Bai. Hor gora, neza? Sudurra, gora. Gora, Hortxe. Venga. Txaka. Vale, flexioa egin oin. Flexion. Vale, eta beti hau, hola. Vale? Vale, eta hurrengoan ja, flexion, hori da. Eta, bigarrena. Oso ondo. Beti eskuak irekitak, Hortxe. Vale? Teoria ia ikasita. Oain zaiena tokatzaigu, praktika. Venga, guazen. Guazen uretara? Bai. A ver, jarri metoa. Ega, eskubia jarriko diatu. Atxe, bai. Bai, bigarren aldiz jarraian zorionduko zaitut Armintz, taula gainean zutik jartzea lortu duzu eta. Esan beharra daukat taula oso handia zela eta olatua oso txikia, baina ez dizut meriturik kendu nahi. Orain, Sweet Romara olatzen gana joango gara, zuk jarri diozun enkargua egitera. Ea zein errezeta bururatu zaion guretzat. Denbora pixka bat eman dizut, tokia bilatzeko eta errezetan pentsatzeko. Bai. Guze tokiarekin behintzat asmatu dugula. Gustatzen zaizu? Espero dut, ez bustitzea. Zera da egite hemendikan gainea olatuek eta jotzen dutenen, bustitzeko aukera hori badugula. Así que nik uste dut libratuko gehala. Errezetaren aldetikan. Zer egin behar dugu? Aukera eukita zuen programa gurean egotean, esan dugu. Ze hobeto baino tarta pertsonalizatu bat zuen zerbaitekin, ikusiko egula beranduago. Dagoenean bonboneko tarta bat egingo dugu? Esango genuke baietz. Hori baien nula espero. Ze ondo, zerekin hasi behar dugu? Bueno, guk beti gure tartak barrutikan bizkotxozkoak izaten dira. Zapore desberdina ditugu, gaur txokolatezko bizkotxo bat ekarri dugu. Azkenean txokolatea zein zaio gustatzen, ez? Esango ez duzuk? Nahi behintzat, bagakide jendeak, ja, nire gustuko favorituena. Txokolatea da. Gero relleno bat egingo dugu, guk gurin kremarekin egiten dugu lan. Gaurkoan murdi zaporea hartuko dugu. Eta gero, esprinkel batzuekin eta impresio batekin, dana dekoratuko. Nola deitu diozu? Esprinkelak. Esprinkel, nik hemen ez ditut ikusten horrelakorik, ez da? Ez da errexe, hemen lortzea oso zaila da. Azkenan, kanpotik ekarri behar ditugu, erabiltzen ditugun gauza asko, ze hori gozo amerikarrak direnez, hemen zaila izaten da bilatzea. Ze ondo, irutzeko lema zaizu, hasiko garaia kremarekin? Primeran, erabiltzen dugu gurina, hori bai temperatura super garrantzitsua da, pomadan egon behar da, eta bigarren pausoa da azukre fina. Oso garrantzitsua ere bai, ondo tamizetikan pasatuta egotea. Bestela gero jaterako momentuan notatuko ditugu hauan hori zatitxo handiagoak. Gutxi gora bera, erdia eta erdia botatzen duzu? Hori da, berdinagatik. Dena ondo naste izango zen, krema lortu arte. Gauza da, ondo bai nastea eta haize asko sartzea barruan. Saiatu zu eta bestela nik lagunduko dizu. Bestela pasako izut zuri, ja. Ze besoa jauki barko dezu, ja. Nik pixkatina dauket, bai. Olatz, zer moduz ikuste dezu? Nahiko txuria ikusten de? Bai, nahiko txuria oso ondo egin dezu, notatzen da esperientza daukazula. Ja, gelitu zait, ja lotan besoa. Bueno, zein da hurrengo pausua? Hemen dikan zatitxo parte bat hartuko dugu. Hemen badaukagu mermelada bat. Mugurdiaren esan duzu. Hori da. Eta horrela nastuko ditugu biak. Noiz hasi zinen, esan diazu duela 11 urte iriki zenutela negozioa, horren aurretik zen egiten zen duen. Nik ingenieritza ikasi nuen, eta, lanean nengoela, arratsalde tonto batean, cupcakeak eta egiten hasi nintzen eraizparekin, horrela denbora pasatzeko eta horrela, eta egia da, konturatu ginela pila bat gustatzen zitzaigula. Lokala lokatu genuen, eta hori. Zenek erakutsi dizu zuri sukaldatzen?
Egia da gauza guzti hauek guk ikasi ditugula etxean egiten, probatzen eta saiakerak egiten. Baina, bai nire amama ibartarrak nik beti gogoratzen dut, sanbla sopilak egiten, sanbla segunerako, usain hori, osea, beti izan da, berarekin egin izan dugun zerbait. Tarta guztia kubrituko dugu, hau edozeinek egin dezake etxean, hobeto okerrago geldituko da, baina bueno, azkenean saiakerak egiten seguro superondateako da etxean ere bai. Bueno, honek behintzat kriston itxura ja hartzen dijoa. Eman diogule lehengo kapa, orain bai, hozkailuan sartu beharko genuke, gure gurina hau pixkat hozteko. Orain bai, tarta guztiz kubritu behar dugu, gure lehengo gurin krema berdinarekin. Emango diogu bigarren kapa hau eta dekorazioa egingo diogu. Asten zenbat tarta egiten dituzu zuek? Galdera ona. Egia da, adibidez maiatzan jaun hartze asko ditugula, udaran ezkontzak, baina 20-25 bat astean bai. Dana pertsonalizatua dienez, gaur ere bai, erabaki dugu zerbait pertsonalizatua egitea programarekin. Bueno, zer dugun hemen? Impresio jangarria dana. Zer politxa, bida. Piskat orain dekoratu. Venga, lagunduko dizut nik zanarekin. Notatzen da hori lehenengo aldia egiten dezuna, Eta orain lehen esan bezala sprinkle batzuk hori da, bizitasun pixka bat emango diogu. Bida. Eta horrela, apresteko iko genuke gure tarta. Ida ze politxa. Baina gain gelditzen da momentu hoberena. Dastatzearena. Dastatuko dugu? Hori da. Ega, zatitxo bat ateako diogu. Ia zendo. A ber, itxura. Earra itxura. Bueno. Dagoenean, bonbon. Eguna horrelako toki batean amaitzea gozamena da. Baina gaur ikasitako guztiekin sortuko dudan postre berria egitea eta jatea ere gustagarria izango da. Tabaoko Amaiak pantxineta mitikoa egiten irakatsi digu. Eta bere argibidei segituz, nik ere pantxineta bat egingo dut, gaurko egunari ginga jartzeko. Pantxineta hau berezia izango da. Sweet Roman tarta pertsonalizatua egin digute. Eta opari jasotzeaz gain, erabili dituzten osagaiei buruz ikasi dugu. Tarta apaintzeko gurinezko krema erabili du olatzek. Eta nik ere krema sartuko diot pantxinetari. Gurea ordea gurinezko krema izango da, gaztanbera ukituarekin. Horrela, Basque Culinary Centerren ikasitakoa ere gogoratuko dugu. Hori ez da guztia, Garrarten beraien garrapinatu historikoak egin ditugu, eta errezeta bera segituko dut. Nik ordea garrapinatu txikitu eta praline bilakatuko dut. Hau ere, pantxinetari sartzeko. Donostiako gozogintza ezberdinekin betetako pantxineta beraz. Honegin eta dagoenean, bonbon.